jakin mina pizten duen podcasta. Zientzia oro. Jar gaitezen itsaso zabalera begira. Gure kostako itsasondoa lehortu eta handik paseatzera joango bagina, 40 kilometro besterik ezingo ginateke ibili. Hortik aurrera arazoak. Hori behintzat iparralderantz joango bagina. Irudikatzen dut neure burua lagun batekin paseoan, lasai, garrantzirik gabeko kontu desolasean, edo bai, inguru atsegin eta lasaia. Aldapa suabe bat beherantz, eta bat batean buelta eman beharra izan beharko genuke. Hori edo sakoneko munstroen lurraldean sartu, ez genuke beste aukerarik. Kaixo, zer moduz, ni Eider Olazar helduaien naiz. Eta ni Guillermo Roa Zubia, Willy. Eta elkarrekin egiten dugu Zientzia Oro podcasta, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren Zientzia podcasta. Zientzia leku guztietan dagoelako. Leku guztietan, zientzia? Ibilaldi lasai batean ere bai? Baita ere, inguruari begiratuta zientzia azalduko zaigu denean. Datu bat eman behar dizut, Willy. Ezagutzen duzu Cabreton herria landetan? Bueno, bai, bertan egon naiz. Ez askotan, baina baino gehiagotan, bai. Eta Nazare, Portugalen? Baita ere, han behin bakarrik egon nintzen. Oso ezaguna da surflarien artean, eta, bestela ere, ez? Olatu erraldoiak dituelako, ez? Munduko handienak esaten dute. Baina ni egon nintzenean egia esan itsasoa bare zegoen. Nik ikusi nituen, olatu erraldoi horiek, zorionekoa ni. Baina zoritxarrez ezin da aukeratu noiz izango diren olatuak, horregatik. Eta zuk bazenekien bi hiri horiek senidetuta daudela? Senidetuta? Zer dela eta? Surfeko kontuengatik edo olatuengatik? Hori da interesgarria, bai eta ez. Berez, surflarien paradisuak dira, oso olatu bereziak dituztelako biek, Nazarek olatu erraldoiak ditu, eta Cabretonek ere beste olatu ospetsu badauka, Osegorreko iparrolatua. Baina, olatuengatik baino gehiago, biak senidetuta daude itsaspeko hobibanak sortzen dituztelako olatu horiek. Itsasondoko kainoi edo hobi bat egotearen ondorioz, kostara datorren urak bat-bateko igoera bortitz bat izaten du, gune sakon horretatik irteten denean, eta efektu horrek olatu handiak sortzen ditu. Eta hori Cabretonen zein Nazaren gertatzen da, bietan. Azkenean, esan genezake, geologiak senidetu dituela bi herri horiek. Hori da, geologiak. Oso interesgarria da hori, Bai, eta baina bate galdetu dezake zer lotura du honek guztia gure herriarekin. Ez bata ez bestea, ez daude Euskal Herrian, baina Cabretoneko biak Euskal Herriko kostan eragin handia du. Are gehiago, gure kosta eta bertako biologia uler daiteke Cabretongo biaren hegoaldera gertu gaudelako. Ni ez naiz surflaria, ez dut inongo harremanik surfarekin, baina jakin badakit Bizkaian ere olatu ospetsu bat dugula, ez? Mundakako ezker olatua, ezta? Bai, baina mundakakoak ez du jatorria itsaspeko hobi batekin, ez du horrekin zer ikusirik esango dugu. Eta orduan zein da konexioa? Hori da gure gaurko atalaren kontua. Cabretongo arroiak berez Euskal Herrian izan gabe Euskal Kosta den bezalakoa izateko arrazoi nagusietako badela. Eta Nazare? Egia esateko ez, baina antza duen urrutiko kasoa da eta lekoa zoragarria. Zientzia oro, jakin mina pizten duen podcasta. Duela 20.000 urte itsasoa atzerago zegoen, itsasmaila 130 metro baxuago, pentsa. Gaur egun kosta den puntu batetik oinez abiatuko balira ordungo herritarrak iparraldera, kilometro asko egingo lituzkete itsasoa topatu arte. Bai, baina hotza handia egingo zuen orduan, ez? Glazezioaren garaia zen eta horregatik zegoen itsasoa hain maila baxuan, ez? Hori da, pentsa garai hartan adibidez Britainia handia etzen uharte bat, gaur Frantzia eta Ingalaterra direnak lehorreko lurrak lotuta zeuden, kaletik Doberrera oinez joan ziteken, lautada bazen. Ferri bat hartzeko beharrik gabe. Hori da, eta hemen Euskal Herrian itsasoa ere 130 metro baxuago zegoen, adibidez ibaiek asko zibilbide luzeagoa egiten zuten itsasoraino
itsasoraino, eta hori ere gaur egun ikusten da. Garai hartako Gipuzkoako eta Bizkaiko ibaien ibilbideak itsaso hondoaren forman ikusten dira oraindik ere. Ura kenduko bagenuke, ikusiko gendun lehendabiziko gauza da arrokaz osaturiko kostaldea. Eta arroka hori bai tarteka nolabait esateko moztuta saltzen da, gaur egun ezagutzen ditugun ibaien parean. Ahots hau Ibon Galparsoro da, aztiko aditu bat eta hain zuzen ere lana egiten du horixe. Itsasondoko mapa zehatz bat egiten eta bertatik ikasi behar direnak ikasten. Itsasoaren gainazaletik beherantz vertikalki ibilaldi bat egiteko ere eskatu diogu eta deskribatzeko nolakoa den itsasondoa goitik behera mugitzen garen heinean. Oraingo kostaldetik 100 metrotaraino hor bai ikusten direla nolabait gaur egungo ibaien kontinuitatea. 40 metro, 50 metrotaraino gehien bat esan dudan bezala arrokak, gero hortik aurrera ere arroka gehiago dago, baina ja esaten dugun bezala fondo mixtoak, arroka eta sedimentuz osatutako itsasondoa, nolabait 100 metrotaraino edorrela. Eta honekin sartzen gara argia nekez iristen den toki bateraino, 100 metro ez dira gutxi. 100 metrotik aurrera, edo sakonera handiagora, ja gehien bat sedimentuz osaturiko itsasondoak izango lirateke. Eta hor gehien bat izango dira ja sedimentu finak. Eta hori 200 metrotaraino, gutxi gora bera. Eta gero ja 200 metrotan berriro ere hor gertatzen da, ditzen dena da, plataforma kontinentala saltzen da, hau da, aldapa handiko beste zonalde bat, eta plataforma amaitzen den toki horretan eta taluz deitzen zaion zonalde horretan ja saltzen dira mosketa batzuk eta guzti horiek dira beste kainoi adarrak. Agian guk begiratuko bagenu guretzat dena berdintxo izango litzateke, baina horrela kontatu du Ibonek hain zuzen ere mailaka doalako eta ez delako jarraipeneko itsasondo bat. Hori azken glaziazutik ona itsasoa goruntza egin du, baino ez da izan zerbait lineala. Tartean egon dira itsas mailaren geldialdiak. Deitzen dena higadurako plataformak edo abrazio plataformak. Eskaloiak izango balira bezala, ezta? Eta Kabretongo kainoira itzulita, Aturri ibaiaz hitz egin behar dugu. Baionan eta Angelun itsasoratzen den ibai ederrura, ez? Hori da, eta iparraldetik Tarno udalerria dena. Hain zuzen ere, hor dago Euskal Herriko iparraldeko muga. Baduela 20.000 urte, beste toki batzuetan ere itsasoratzen zen Aturri ibaia, besteak beste Kabretonen. Eta Kabretongo hobiak zerikusia du Aturriren itsasoratzearekin. Haren bokalean jaiotzen zen. Noski urpeko kainoi edo hobi baten sorrera ez da horregatik bakarrik izaten, plaka tektonikoen mugimenduaren ondorioa ere bada, baina denak laguntzen du. Baina kontu bat, gure duela 20.000 urteko ibilaldi gura, Kabretonen hasiko bagenu Aturri ibaiaren ertza hartu eta kainoiaren hasieraraino iritsiko gineteke? Hor nunbait. Interesgarria, bai. Eta bide batez, kainoia, hobia, hitz asko dira, nola deitu behar diogu? Galdera ona Willy Frantsesek guf hitza erabiltzen dute. Le Gouffre de Capbreton. Hori da, eta hitz horrek esan nahi du, sakonunea, edo arroil sakona, amildegi, leizezulo, nahiago duzun bezala. Egokiena agian hobia da, Kabretongo hobia. Ulertzen dut. Nik beti denik kainoia, edo kainoi hitza erabili dut, baina 4.000 metroko sakonera iristen den urpeko jaitsiera bat izendatzeko, nik uste dut hobia hitza dela onena, ez? Hobia deituko diogu beraz, ados? Ados, Le Gouffre de Capbreton, Kabretongo hobia. Orain beste behin minutu eroan sartuko gara, edozein burutazio, ideia, kontu zientifikoren tokia da. Gaurkoan itsasondoarekin lotuta, eta noski, minutu bakarreko denboran kontatuta. Hori da. Prest? Goazen? 3, 2, 1, aurrera!
Urpekontzia hartu eta sakonera noa, eta orduan nolako animaliak ikusiko ditut. Geroz eta handiagoak edo geroz eta txikiagoak. Txipiroi erraldoia eta kaxalotea biak erraldoiak dira eta sakoneko uretako biztanlea da ura eta bisitaria hau. Baina duela gutxi sakoneko arrai bat topatu zuten Tenerifen eta oso txikia eta itxusia zen. Sakonean argirik ez, oxigeno gutxi, baina batez ere presioa, sekulako presioa dago sakonean. Molekula mailan babes batzu dituzte, baina babes horiek osasun arazoak sortzen dituzte ere bai. Beraz, oreka bilatu behar presiopean bizi nahi baldin baduzu. Eta zer da hobea horretarako? Handia izatea edo txikia izatea? Ba, ez dago garbi. Bukatzeko, esan sakonera handieneko animaliaren errekorra arrain batek duela. Abiso brotula Galateae, 8.000 metroko sakoneran ikusi zuten. Eta 12 zentimetro inguru ditu. Ez zain txikia eta ez zain handia. Tartekoa, horiek ere maite ditugu ez da, Willy? Noski baietz. Nolabait sakonera joan gara Kabretongo hobian, egia esan oso sakona da, 4.000 metro sakonda hobia. Baina horrekin zer pentsa dezake batek baino gehiagok? Ados, anekdota bada, 4.000 metro ditu, baina zergatik izan daiteke garrantzitsua sakona izatea ala ez. Egia esan itsasoko bizidunentzat gakoa da hobi bat bertan izatea. Begiratu dezagun zer gertatzen den hor. Itsasontzia hartu eta 20.000 iparralderantz nabigatuko dugu. Horixe, ia 40 kilometro. Kantoia dagoen tokiraino, alegia. Hobia dagoen tokiraino edo hasten den tokiraino. Itsasondoa berantzko zulo handi bat bihurtzen den tokiraino. Iritsi gara, orain zer? Ba, orain murgildu eta migrazio harrigarri bat ikusiko duzu, baina ez da iparraldera, hegoaldera, ekialdera edo mendebaldera gertatzen den migrazio bat, baizik eta migrazio vertikal bat. Hobian gaude, kainoi batean, eta kainoiaren paretatik gertu fitoplanktonak gora eta bera egiten du egunean zehar. Pentsatu behar duzu landare baten moduan bi gauza behar dituela, bata argia fotosintesia egiteko eta bestea ongarriak fotosintesian jasotakoa janari bihurtzeko, baina bata goian dago argia eta bestea sakonean ongarriak. Beraz, egun argian fitoplanktonak gorantz migratzen du eta gauez berriz beherantz migrazio vertikala. Baina fitoplanktona ez dut ikusiko nik, oso txikia da. Egia da, hala ere kate bada fitoplanktonak gora eta bera egiten du, zooplanktonak ere gauza bera ura jaten duelako, eta zooplanktona jaten duten animalia handiagoek ere haien atzetik, eta bar, eta bar. Horrela ulertzen da, toki ezin hobea dela itsasoko animalia handiak ere ikusteko, ez? Ekosistema osoa dabilelako migrazio horren bueltan. Hori da. Ba horren arira, utziazu animalia ikusgarrienak aipatzen, eta haien familiakoak behintzat. Bueno, kontua da handienak esan dut eta egia da marrazoa daudela, talo arrain oso polita ikusteko. Baina esan nahi nuen zetazeoak ikusten direla. Izurdeak, baleak, horrelakoak Euskal Herriko kostan, kostatik gertu, esan nahi dut. Adibidez, izurde handia ikusten da, edo mular deitzen dan hori. Izurde arrunta ere bai, izurde marraduna uste dut ere bai ikusten dela Euskal Kostatan. Eta mazopak diola izurde txikiagoak bezalakoak, hori betidanik nire eta kontatzen zuen, Donostitik ikusten zituztenean mazopak. Pixka bat handiagoetara jotzen baldin badugu, pilotu baleak edo kalderoiak ikusten dira, eta horiek dira izurdeak bezala, baina handiagoak, ez dakizen bat metro hartu ditzaketen, baina bada animalia handi bat. Orkak ere bai ikusiten dira Kantauri itsasoan. Zederrak, utzeko jazu esaten, guztiak baina orkak bereziki, ez? Bai, eta nik uste dut guretzat ederrak direla ez gaudelakoan, baina arrantzaleek bonito harrapatzen dutenean orkak atzetik izaten dituztela, hain zuzen ere kainaberan harrapatutako bonitori
jateko, eta ez dira gutxi horrelako topaketak, baina... Ezain polita, kaso hori. Ezain politak, baina zurekin nago, izugarri politak dira horkak, ez? Tira, zere arrunta edo bale arrunta nolabait, hori ere ikusi egiten da gure uretan tarteka. Minke balea, zifio batzuk, kaxalotea ere bai. Kaxalotea behin edo beste ikusi dugu gure kostaldera ere etorrita eta lehorreratu egin dela. Beraz, itsasoan ere, ibiltzen da guregandik nahiko gertu. Hori bai, ez dena ikusten noski euskal balea da. Horrekin arazoa dugu, dena izatu genuen. Esango dugu, bide batez gogora etorri zei San Juan Baleontzia, berriki itsasoratu dutena, eta orduan 16. mendeko, ez da, Baleontzi horren erreplika, Ternuara joaten zirena, baleak arrantzatzera. Garai hartan Ternuara joaten ziren, eta pixkat geroago hasi ziren, euskal kostan bertan balea izaten. Guztiak eizatu zituzten. Kumeak zituztenean gainera, eizatu zituzten, eta pixkanaka populazioa gainberan joan zen. Baina egia da, historiako kontuzarrak ez direla epaitu behar gaurko begiekin. Hori ez da oso txukuna. Beraz, ulertu behar da, garai hartarako zer egiten zuten, ez? Epaitu ez, baina ezagutu bai, eta jar dezagun bide batez mai gainean, Alba Olak egiten duen lan ikaragarria. Ze polita. Bai, eta itsasora begira jarri gaituztelako, bai iraganeko begiekin, baina baita gaur egungoekin ere jartzen gaituztelako itsasora begira. Datu interesgarri bat orain, baina erdiaroko musika bat behar dut. Ea badoa. Beti ere gara, bueltaka lur planeta laua ote den ala ez, kontu horrekin, ez? Egia esan bakarrik laua dela defendatzen duten, hitz egiten dute horri buruz, ez? Besteko ez dugu horren beharrik. Ez altzara zertxo baita aldendu itsaso ondoaren gaitik, Willy? Egon pixka bat. Lur biribilaren kontu hori oso gaindituta zegoen erdiaroan. Baina ez hori bakarrik, mareen kontua ere gaindituta zegoen. Mareen kontua? Zergatik dauden mareak, badakizu ilargiaren gatik izaten dela, noski. 8. mendeko Ingalaterran, bikingoak inbasio handiak egin baino lehenago ere, Beda izeneko monje bat bizi izan zen eta liburu interesgarriak idatzi zituen. Sasoien istorioa eta barrez. Eta liburu haietako batean, garai hartako jakinduriari buruz idatzi zuen. Eta horixe idatzi zuen alegia, ilargiak eragiten dituela mareak. 8. mendean hori. Bai, ez zuen jakingo zergatik den, hori noski, ez zuen ezagutzen grabitatea, baina modu batera edo bestera, garai arteko jakintsuak konturatu ziren mareak ilargiarekin lotuta daudela. Eta beda agurgarriak, ala ditzen zaio ez, beda agurgarriak jaso egin zuen hori liburu batean 8. mendean. Ez nuen uste ingoi sortu zen jakintza hura. Bai, batzuetan ez diogu garai bateko jendeari merezi duen balioa egia esan, ez? Baina bai, harrigarria bada ere, 8. mendean izan zen hori. Itzul gaitezen 21. mendera eta Euskal Herrira. Badatoki bat itsasondoa ote den ez dagoena argi. Edo beto esan da, orain bada itsasondoa, orain ez, hain zuzen ere marearen arabera. Egia da, egunean 2 aldiz aldatzen da haien egoera. Eta bertan bizi direnen kondizioak beraz, baina horren aritik marea behean dagoenean erakusten dizkigun tokien artean badabat oso berezia Euskal Herrian. Flix ospetsua, Zumaian hasi eta Mutrikuraino zabaltzen den egitura berezia. Euskal Kostako geoparkea da. Euskal Herrian dugun geoparke bakarra, merezi du bisitak. Eta ahaztu gabe Flixa Bizkaian ere badago, Bakiotik Sopelarainoko kosta osoa hain zuzen. Bakio, Lemoiz, Armintza, Gorliz, Plentzia, Barrika eta Sopelaraino. Ez dut buruz egin, begiratu dut mapan. Kosta zati hori ere zoragarria da.
eta geologoentzat oso garrantzitsua. Gipuzkoakoak Zumaia, Deba eta Mutriko hartzen ditu, eta hori ere ospetsu bezain berezia da. Agian trampa bat egin dizut, 21. mendera etorriko ginela esan dizudanean, denboran oso atzera egiten duelako flixak. Hain zuzen ere, geruzatan solidotu diren itsas hondoak dira flixekoak. Milioika urtetan bata bestearen gainean pausatu dira, eta gero okertu dira jarrera vertikalean bukatzeko, eta bata bestearen ondoan ikusten ditugu orain. Liburu baten horriak balira bezala, Euskal Kostaldearen liburua. Horixe bera, Mutrikun duela 110 milioi urteko itsasondoa dugu, eta Zumaian 60 milioi urtekoa gutxi gora bera. Denbora tarte hori guztia geratu da harritan solidotuta, izoztuta bezala. Bai, eta gogoratzen dut divulgatzaile oso ospetsu bat, Stephen Jay Gould izenekoa, evoluzioan aditua, Euskal Herrira etorri zela eta espreski eskatu zuela Zumaiako flixa bisitatu ahal izatea. Bertako itsaslabarretan, besteak beste dinosauroak desagerrarazi zituen meteoritoaren garaia ikusten delako. Garai hartako geruzak, meteoritoak atmosfera isuritako iridioa jasotzen duelako. Toki berezia Zumaia mundu mailan ospetsua eta naturaltxorra guretzat. Eta musika hau, aizu, ipuinaren garaia? Bai, ipuin itxura duen kontakizunaren garaia, kontakizuna edo anekdota bat egia esan. Kosta aldatuko dugu orain, Euskal Herritik kanpora, baina ez gara oso urrutira joango, Arkaxongo badiaragoaz. Landetan. Horixe, oso ezaguna da toki hura hemengoentzat eta oso ospetsua da ez bakarri surfarengatik, baizik eta adibidez ostrak eta muskoiuak hazten dituztelako bertan, eta hori da maren eraginez. Berriz ere mareak. Bai, Arkaxongo badian, bi efektu izaten dira aldi berean, esango dugu, batetik itsasondoa oso laua da, eta bestetik mareak oso altuak dira, Euskal Herriko kostan baino askoz altuagoak. Adibidez, konparaketa egiteagatik, Donostian marea tipikoetan itsasoko urak 1 metro edo 2 igotzen eta jaisten dira. Bai, marea behian dagoenetik, minimoan dagoenetik, goian dagoen arteko alde hori da, ez? Hori da, 1 metro edo 2, baina Arkaxonen 4 metroko gora bera ohikoa da, eta 10 metrora ere iriz daiteke, sekulakoa da aldea. Eta orduan, bi efektu horiek eraginda, ondo lauak eta itsasoaren gorabera handiak, marea beheran itsasoko ura asko urrutiratzen da kostatik, nolabait esateko hondartza oso handi bat sortzen du marea berak. Itsasondoa gehien bat hondarra delako. Hori da, baina ez bakarrik hori, marea igotzean ura ziztu bizian itzultzen da. Bertakoek esaten dute, ura igotzen dela zaldi bat lauazkandoan abiaduran baino azkarrago. Eta noski, batzuetan jendea gehiegi urrutiratzen da kostatik hondartza zabal horretan, arriskua kontuan hartu gabe. Eta gero, kostara ezin itzuli itsasoa baino azkarrago. Bada, itota hildenik ere, pentsa. Hori zen kontakizuna, ezta? Zaldiaren galopan eta itsasoa. Eta bertakoek kontu hori kontatzen badute zerbaitengatik izango da. 10 metroko igoera, pila bada, asko da. Bai, baina ez da Europan dagoen marearik altuena gainera. Hain zuzen ere errekorra San Michel mendiko kostak du. Normandian dagoen toki ospetsu hartan dago errekorra. Han ere Arkaxongoa bezalako fenomeno bat gertatzen da, itsasoa urrutira joaten da, eta marea goian dagoenean uharte bada, eta jaisten denean oinez joan daiteke lasai. Marearen gorabera handiena du. Badakizu zenbat metroko gorabera izan dezaken? Ideiarik ez. 15 metro. 15 metro? Gure kostako metro ziztrin horrekin konparatuta, sekulakoa da.
Eta honen bestez, besterik ez, agur esan behar dugu. Itxasondoan zurekin paseatu ondoren, lehorrera itzultzeko gogoa aukategia esan, Willy. Baina egia da hanbean ikusitakoak zer pentsatua mandi dala. Bai, eta hala eta guztiz ere itsasondoko gai honetan oso azalean geratu gara, oso gai zabala delako. Horritz jokoa. Emango dugu beste paseoren bat itsasondora eta beste hainbat txoko liuragarrietara. Gaurko zordea atxeden hartzea tokatzen zaigu. Zuekin izan gara Zientzia Oro podcast honetan, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren Zientzia podcasta. Zientzia leku guztietan dagoelako, ondoan, azalean, laster arte Willy. Laster arte, Eider. Eta zuekin ere laster izango gara berriro. Aio.